Gaia zuen guda izena, bera gizon osoa izan arren, mendizabal sasetaren urrena, biak txiki bizkor eta lerden, saseta hiltzen gudarien aurrean, mendizabala hilzaik. Eta zelan bai, testigantza ezberdinak eta bizipen ezberdinak, Euskal Herritik joandako, Palestina joandako zenbaitzuek jasotakoak eta bertoko realitatea kontatzen zutenak, 2014ko testuinguru oso bortitz izan zen Palestinan berorretan. Baina zoritzarrez, bat, egunokotasun bere izaten jarraitzen du, 11 urte eta gero, eta bi, hau gainditu zuen duen nobaiteko dimentsio asko handiko sarraski bat daukagu. Beraz, Palestina beti ukingo dugu gogoan, eta IPES aintzindaria izan den bezala, hau, Lander Regio Opari bat bezala. Hona etortzea gaitik, eta beti Gernika presente izatea gaitik. Eta hau guztia esan da, ja, opariak eta guztia egin dutenez, eskarrik asko Lander, zuena da hitza, eta benetan, pozgarria da. Uste dut jende asko galduko duela gaur, eta irutzen zai gainera zentzu guztia daukola olako ekitaldi bat egitea. Badakizue IPESek beti egiten deuela, ekainaren bukaeran, jakin da seguramente kontrakorrontean doala testuinguru guztiak kontran doala adierazten dozkulako, baina zentzu politiko, kultural eta historiko handi bat dauka, besteak beste, ekainaren 25aren buelten egiten dugulako azkeneko hitzordua, eta oso lotua dago, Lauaxeta erail zeurien urte hurren egunagaz. Non eta Gasteizen. Non eta, hori da, non eta atxilotu izan zen Gernikako sarreran. Non eta nazioarteko prentxako kide bat zekarrela Gernikaren sarraskeren berri emotera. Eta bidean dagoen gauza guztiak. Zorionez, aurten esan dezakeguna da, Lauaxeta askoz ere presenteago gongo dela, ekainan 25 ez dan horretan ere, ze besteak beste guk egin genulako maiatzaren hasieran, prentsa askatasunaren egunean, egin genulako ekitaldi bat, gerora baitere lauk izen bertan egin dira, eta seguramente Lauaxeta askoz ere presenteago gongo da. Baina iruditzen zaigu guzti zentu dauko, gainera Lander urtetan baitere hilerrien egon da baitere Gasteizen eta hortako ekitalitan, eta zentzu gehiago dauka. Lehen esan dut, jende asko galduko duen zerbait da, eta eman behar diogu balio benetan daueneri, egin handi batean, memoria lantzeko, hemen gaudenok, memoria lantzeko modu asko dauzelako, eta jakitun gara. Ez darako bakarrik, modu, izan dezagun, riguroso zientifiko lineal baten bitartez egin behar, baizik eta egon daitezken tresna asko, memoria aktivismo eta memoria eraikuntzarako lanbide bat izan daitekelako, eta musikak eukin duen papera memoriaren eraikuntzan gau, baina atzo eta gau borrokaren eraikuntzan, seguramente dano konstiente gara ikutu eta lotu izan gaituen kanta asko daukagu zela ereserki moduan. Eta horrek daukan testuinguru politikoa, atzean daukan esangura, sorkuntza prozesuak, eukin zuen inpaktuak tabarrak, seguramente gure herriaren islada egiteko lagin oso potente bat da. Eta are gehiago, gainera, bilduma formatuan datorrenean, eta zelan bait, askoz ere perspektiba historiko handiago bat eskaintzen dizunean, ez duzulako berbaiten soilik testuinguru konkretu batetaz, edo gari batetaz, baizik eta Euskal Herriko azkeneko hamarkadetako testuinguru politiko-sozial handi baten lagin bat bihurtzen delako. Kriston lana da horrek duen balioa, kriston beharra dago horrelakoak egitea, eta kriston beharra dago sozializazio lan bat egiteko, eta IPES-etarako ubidatizatea garrantzitsua da. Euskal Memoria Fundazioak egin duen liburua da, Lander Garcia koordinatu deu lana. Berez lehenagotik baitere, Gernikan egondakoa da, Martxoak Hiru elkarteko kidea dalako, eta gu baitere egonda gaude Gasteizen, beharrezkoa direzen, loturak eta zubigintzak baitere baitugulako. Besteak beste, Martxoen Hiruko plazan ere, txoritxo hau ere, presente dagoelako, Martxoak Hiru hiri esker baitere jakin izan duguna. Hori esan da, eta Landerri bidea edo ahotsa emon aurretik, badakizue beti saiatzen garela, testuinguru politiko soziala gazeteren noraiteko hausnarketa pare bat luzatzen, eta gaur dire, ustot pertinentea diren elementu bi. Batetik, betiko moduan prentsa dosierra daukozu eskuragarri, eta urte hurrenetik eta gaurdaino sortu diren prentsa ekarpen ezberdinen bilduma lan bat bada, eta horrek moten dugu ere, beste hausnarketa baterako lagina,
Eta bigarren baitere erantzkin gisa, gehitu dut, atzo bertan eman zan, prentsa agerraldi baten bitatez egin zan, azkeneko manifesto esan dezagun, martxoak 3 eta San Fermin 38 gogoanek egin duena elkarrekin, atzo agerraldi publiko baten bitatez, haren berri emon zuten, eta iruditzen zait oso pertinente dela, kotxean gentozen hitz egiten horri buruz, besteak beste, egia eta aitortzaren testu inguruan, horrelako gertaera hain lasgarri eta esanguratsu batzuek gure herrian nahi markatuak egon izan direzenak elkarrekin, bazelan bait, dagokion erantzulari baitere interpelatzeko ahalmen eta gaitasuna eta iritzi publiko baitere pasatu du, izan ere, estatuari nogeteko ez aitortzari baitere biratzeko modu bat bada. Eta manifestu horren ikuste dut, edo adierazpen horrek, zentzu politiko handi bat emoten dutzuela. Eta iruditzen zer baitere guretzako, zubilan horretarako baitere bestelako lagin bate bada. Hori batetik. Eta gero bigarrenik, eta hemen Gernika batzordeko kideak zauzienez, are gehiago, iruditzen jazte baitere, aitortza bat egitea dagokigu non eta Gernikan, orain dela gitxi, orain dela aste pare bat, Bakibidea Ipar Euskal Herriko elkarteak adierazi zuelako bere ziklo amaiera, 10 urte eta geroko ziklo amaiera, jakin badakigu, Forosolen bitartez Gernika batzorde oso presente eta elkarlanean egondolako, Bakibidean exenauko papera beti izan du, azkeneko urte bilakaera garaikide honetan, Euskal Herriko gatazka politikoaren atal bat behintzat, konponbidean jartzeko bide bat izan delako. Eta Ipar Euskal Herritik, ekarpen, irakasgai, eta ziurrenik hainbesteko aitortzarik oraindik ez daukan, ibilbide bat gauzatu izan dute. Eta iruditzen zaigu beti Gernikatik horrela ikusi dugu, horregatik baitere igaz Gernika batzordearen sirena aktibatu zuten, eta iruditzen zaigu nahiz eta oraindik orain, jada behin ziklo ofizialki amaitu duten, memoriaren eraikuntzan, ekarpenean eta aukin duten itzalean, seguramente oraindik orain lan asko daukagu egiteko, eta seguramente Gernika erabaten bestean bideide izango gaituzte. Gogoeta politiko sozial txapetxo hauek esan da, orain guazen pertsonalera. Batetik, gaur, hemen gauzela gainera lagun artean are gehiago, aitortza txikitsu bat baitere egingo dut datelako. Zer gaitik dinot hau? Besteak beste, dago aspalditik eta memoria arloan, aipatu dudu, martxoak 3ko ibilbidea, sortzen zezkigun proiektu ezberdinak, oso sasoi politan dago memoria eta memoria aktivismoa Euskal Herrian, oso egoera komplikatu batean, badakigu oso zaila dela Euskal Herrian memoria politikoa egitea, eta bertsio ofizialen, bertsio ofizialek kontatzen ez duten hori gu kontatzea eta kantatzea. Polita esan da, gaurko itzaldia abesten hastea, porque gertatu zait aurreko itzaldi batzuetan, gaurko formatua da itzaldi musikatua. Hau da, radioformula bezalako bat, kronika politiko musikatu bat badago Euskal Herrian, eta, liburuan jaso ditugu 700 kanta, eta horietatik batzuk, aztertuko ditugu, ibilbidetxo bat egingo dugu, nolabait? Euskal gatazkaren soinu banda bat badagoelako, ez? Eta gertatu da, ez dakit gerta daitekeen, kanta batzuk ezagunagoa dira, beste batzuk bitxikeri batzuk ere baditu. Eta jendea abesten duela, ez? Baina, oraindik, eta Gernika, gaur, jendea abesten hastea hasi baino lehen, oso berezia. Horrekin lotuta, itzaldi musikatu hauek ari egiten, leku ezberdinetan egon gara, egon naiz leku ezberdinetan, eta beti, segunetan nun, eta seguna den edo, zerbait itzaliarekin hasi baino lehen, egin du gauza bat, esan da, liburu honetatik ateratzea kanta bat, lotuta lekuarekin, eta irakurtzea ez. Eta horrekin hasiko naiz, oso pertinentea dela, uste dut, Gernikan gaudela, Palestinara begiratzea, eta liburuan agertzen den kanta bat, Gernikatik egin zen, 1983 urtean, jaduela 30 urte, eta Palestinaren kontua, badakigu oso atzitik datorrela. Eskizu taldeak egin zuen, eta horrela dio. Urruntasunaren ahotsa. Palestinar preso bakartiak irratia darama beti aldean, eta entzuten du antza denez urruntasunaren ahotsa. Batioan eginak ditu milaka kilometro zirkuloan. Begirada jartzen zaio ikusten
lehen negartan eta lurreratzen da. Sentitzen du airean datorkiola bere amaren ahotsa. Ama nun zaude, ez zaitut ikusten, ez zaitut lastantzen ez. Palestina arama bakartiak, herrimina darama beti aldean, eta sentitzen du urunean bere umearen ahotsa. Berarekin eginak ditu milaka herrikoi olerki. Berarentzat eginak ditu milaka herrikoi olerki. Ez zaitut ikusten, ez zaitut lastantzen ez, urruntasunaren ahotsa. Gernikatik, Palestinara gure elkartasuna. Ez duz ikusten den pantalla. In nomine Patri et Filii, Ongi entzuten da bintzat. coraggio sinta dussueroni, sellis latanis baitziendigoni, lagutzal gynitzol caderori, gentella stercazzaile crudela, era die igori, upla, hain guriako toistuz berala. Ikusten duzue, inguruaren azala, badagoela jendea, ez, pertseiak gora botatzen, karreoren ekintza ospatzen, eta horrek zer esan du, badagoela estatuek idatzitako bertsio ofizialetan agertzen ez dena, badagoela gure kronika politiko musikatuan itzatuta, eta musika borroka eta transmisio tresna bilakatu da azken hamarkadetan, eta aldi berean argudiategi politiko artean, ez? Hamarkadaz, ehundaka abestien bitartez eraiki da gure memoria politikoa, gure borroka transmisioa hainbat eta hainbat eremutan, ez? Eta esan bezala, hain herri txikia izan da, Euskal Herrian dagoen ondare musikala, ondare politiko musikala, ikaragarria da. Nik uste dela argudiategi oso potente bat, batzutan ez, negazionismo zentzu batzu daude, ez? Euskal Gatazkaren arrazoiak ukatzen dituena, edo desitzuratzen duena, ez? Hamarkada luze hauetan gertatu izan dena Euskal Herrian eta gertatzen ari dena, zentzuratzen ere bai. Ez dakit nola azalduko duten, nola gertatu den, ez? Horrelako ondare musikala egotea, gatazkarik ez badago, ez? Hori interesantea da. Egingo duguna izango da, bueno, ordutxo batean edo, ez gara gehiago luzatuko, bilbide politiko bat egitea musikaren bitartez. Gernikan gaudela, kanta honekin jarrituko dugu. Orain bete dira, 50 urte, Jesus Mari Markegi Motriko, Blanka Salegi eta Iñaki Garai Erail Guardia Zibilak ere zituen hemen Gernikan. Eta, bueno, haian gizen, ez? Gero erail zuten Motriko, Gernikatik ihes egin zuenean. Baina gertaera horien 50 urte bete dira, Frankok sinatutako azken salbuespen estatuan edo izan ziren gertaera hauek. Eta Motriko, Gasteiz, bueno, Arrasaten jaio zen, baina Gasteizen ibili zen gaztetik. Eta Gasteizko euskal gintzan paper importante bat izan zuen eta olerki pila bat idatzi zituen eta musika talde bat izan zuen. Eta entzuten ari garen kanta, kapitalismoak, berak idatzi zuen letra. Kanta hau idatzi zuenean, beste kantautore baten laguntza izan zuen Patxi Villamor izenekoa. Eta izan zuten musika talde bat, hau ez da oso ezaguna, Egia izena zuen musika talde bat izan zuen Motrikok, Patxi Villamor eta gurekin batera bazegoen ere bai Josu Zabala, gero ertzainak taldea egingo zuena. Bere lehenengo, Josu Zabalaren bere lehenengo musika urratsak Motrikorekin Gasteizen eman zituen Egia izeneko talde batean, begira ze lotura dauden, ez, musika. Eta horregatik, Motriko eraila izan zenean, Gasteizen kriston inpaktua izan zuen gertara horiek. Eta egon zen talde bat, Amets izenekoa, eta erakutsiko zuen diska, oso digarria da.
Amets izan zen Arabako talde pionero bat euskaraz pop rocka egiten. Garai horietan, ez dakit, Errobi, Toitz, garaioetako Arabako bertsioa Amets talde izan zen. Eta nola ez, harreman oso estua eduki zuen Motrikorekin urte horietan, eta ereia izan zenean, Amets taldeak kanta bat egin zion. Bai bihar Motrikori deitzen dena. Kontua da, ez zela Amets taldeak 2 diska atera zituen, eta erutzi zion jotzeari, eta kanta hori ez zen agertu inoiz ez euren diskografian. Baina, 1984an, Arabako Foru Aldundiak diska bat atera zuen Ametsen ibilbidea, goraipatzeko edo, eta horretan bai, atera zen etako militante honi eskinetako kanta. Hau bai dela, juridiko bat, ez, momentu batean. Eta eramango gaitu 1980 hamarkadara psikodelia punto batekin Amets taldeak bihar izeneko kanta Motrikori eskainita. Eta esan bezala, Arabako Foru Aldundiari esker, entzun gaitante baten beste vertiente hori, ez? Eta ikusiko dugu gehiago, ez? Euskal militante politikoak zein nolako ekarpena egiten euskalgintzan, badaude adibide gehiago. Baina, geratuko gara honekin, ez? Eta hasiko dugu gara pizkat ibilbide bat euskal militanteei eskainitako kantekin, ez? Niretzat, Euskal Gatazkaren soinu bandaren adierazpenik gordinena da. Eta potenteena aldi berean. Ehun bat kanta daude euskal militantei eskainita. Eta hori oso potentzialtasun ikaragarria dauka gure gatazkaren kontakizunean. Zaila da aukeratzea batzu, egingo dugu bide hori, eta ez dakit ikusten den, hemen, aipatu ditugu 100 kanta inguru daudela. Guztira, Euskal Memoria Fundazioen datuen arabera, 275 euskal militante hil dira Euskal Gatazkaren testuinguruan egoera ezberdinetan. Horien artean hemen ditugu 2 kasu. Irlandan esaten duten bezala, zerbitzu aktiboan eroritako lehena eta azkena. Gero beste egoera batzuetan, azken urteetan zoritxarrez, kartzeletan, euskal militante preso batzuk hil dira, baina azkena Jonantza eta Txabi Etxebarretak irudikatzen duten nolabaiteko epealdi bat, ez? Txabi Etxebarreta izan zen eraila 1978an, eta Jonantza 2009an desagertarazi zuten eta gorpua agertu zen 2010an gerra zikinak eta estatu terrorismoak zeharkatzen duen kasu batean. Eta 2 kasu hauek 40 urte daudela, ez, batetik bestera, biek daukate bakoitzak kanta bat edo 2 euren omenez. Eta euren artean gertatutako hainbatetan kasuetan ere ikusiko ditugu daudela kanta gehiago, ez? Baina honekin hasi nahi nuen pizkat alderatuz 2 kasu hauek. Lehenengo, Txabi Etxebarretaren kanta oso ezaguna da, Telesforo Monzonek idatzita, Imanolek abestuta. Kalearen erdian, bentaundi erdian, Xabier Anaia hil zuten. Tengo batean, kalearen erdian, bentaundi erdian, Xabier Anaia hil zuten. Eta nola gugu eguneroko patxara merkean oso lasai bizi geran. Geure izardia xurgatzen duten beste jende horiek, biharrere, berriro ere, beste bat hilko dute, biharrere, berriro ere. Entxe kanta hau egin zutela, eta 1978an izandako gertaera baten harira, eta gero Euskal Gatazkaren ondorioetan hainbaten bat kasu egon dira, esan bezala, baina Esnai Beltzak Jonantzari eskaini zion kanta hau 20 izenekoa 2010an bere gorpua agertu zen urtean,
Jonantzari eskinita 20 izena dauka kantak. Jonantza egon zelako 20 urte gartzelan, 1983-tik 2003 urtera arte, eta hortik tiraka bera gogoratzeko 20 kanta eskini zion Esne Beltza. Hor, datu bat ematearren, liburaren izenburua Euskal Kantu Errebeldea da keinu bat Irlandari. Irlandan badago musika genero bat deitzen dela Rebel Songs, kantu errebeldeak. Eta genero horrek barnebiltzen ditu republikanismoaren edo Irlandako askapen mugimenduaren kontakizunak jasotzen dituzten kantak. Eta egia esan, Rebel Songs genero hori dako markatuta dago folk, rock parametro horietan. Baina Euskal Kantu Errebeldea, keinu bat Irlandari, baina Euskal Kantu Errebeldea, ikusten ari gara, genero oso anitza dauka. Hori ere, berezitasuna da, ondare musikal honetan. Hamarkadaz, ondake kanta egin dira, hainbat borrokak indartuz, edo memoria antifascista, edo ekologismoa, edo presoen elkartasuna, militanteen horimena, eta bat, eta erregistroa dira oso anitzak. Entzun daiteke mezu politiko horiek, entzun daitezke oso erregistro ezberdinetan. Eta hori berezitasuna da, eta gure ondare politiko musikalaren beste balio puntu bat ere bai. Jon Benito Mujika Senki eta Mikel Martínez de Murgia Murgi, hau da Iarra, Jonan Aranguren, hiru militante hauek erailak izan ziren 1972an. Gero hemen daukagu ere bai, Javi Goitia, Gabiren irudia, 1981an hil zela Bilbon. Eta hemen ikusten ditugu, entzuten ari gara kanta bat, Herrialde Berdea izena dauka kanta. Eta ipuz batzuk ikusten dituzu hemen, ipuin batekoak dira. Eta fitxantan, horien bizkat zaratuko naiz azaltzen, porque gurutzatzen dira literatura, dokumentala, musika, zergatik. Herrialde Berdea, igual zuretako norbaitek ezagutzen du, ipuin bat da, umei zuzendutako ipuin bat da, eta egin zuten Senkik eta Iarrak. Eta bertan kontatzen da herri baten historia, norbait da metafora bat Euskal Herriko egoera eta umei azalduta. Eta bi egileak eta militanteak ziren, eta biak erailak izan ziren 1972an. Orduan, liburu hau atera zen, editatu zen, eta mugitu zen gehien bat hasiera baten Ipar Euskal Herrian, eta hori izan da euren testigatzaile legado, eta horren omenez, Eltxegor taldeak egin zuen kanta hau entzuten zaretena Herrialde Berdea izenekoa. Iarrak eta Senkik idatzitako edo sortutako ipuin honen omenez. Hau ez gertatu zen 1972an eta liburu atera zuten 1973an edo hortik. Eta gero mugitu da pila bat, eta segurenik zuetako norbetek agian izan du edo erako du. Urte pila ondoren, 2011an, Herrialde Berdea izeneko dokumental bat egin zen. Eta ardatza zen, beste behin ere, liburu hori, eta norabait ume bati azaltzea Euskal Gatazkaren zera. Eta hortarako, erabili ziren, bi figura, momentu ezberdinetako bi militante, Iarra eta Gabi. Zergatik, dokumental
horren ardatza Nagori Mujika zelako, eta Nagori Mujika bazen Iarraren lehenbusina eta Kabiren bikotekidea eta gurkidea kabiltzenean. Eta orduan, pizkat, bi kasu horiek ardaztuz, hamarkadaz benetako Euskal Gatazkaren ibilbide bat egiten dugu dokumental horrek. Eta dokumental hori egin zenean, Entzeto Inorizaren kanta, Eltze horren kanta zahar honen, beste bertsio bat egin zuen, modernoagoa akaso, Kehatz taldeak. Da kanta berdina, baina, bueno, hori gertatuko zaigu hemen ebildo honetan, bertsioak, memoriarik eta ezberdina daudela, ez? Eta musikak jarraitzen du bere bilakaera, eta beste registro batean kanta berdina, Herrialde Berdea izeneko ere bai. Bueno, ya lotu ditugu lau militante hauen historia, ipuin bat, bi kanta dokumental bat. Ikusten zen nolako ondarea daukagun, ez? Euskal Gatazkaren adierazpenak nola kontatu diren gure herrian, ez? Eta aipatu dugu hasieran, zailtasun guztien gainetik, eta kriminalizazio guztien gainetik, eta nola, bueno, kulturgintza politiko honek, euskal kanta errebeldeak eta bat, nola lortzen du beti, ez, bizirik agertzea. Bueno, eta ez hori bakarrik, kanta gehiago daude kasu hauekin lotuta, eta ni hau da interpretazio bat. Herrialde Berdea, Iarrak egin zuenez Herrialde Berdea ipuina, badago orain entzungo dugu Iarrari eskainetako kanta bat, Telesforo Monzonek ere idatzita, eta nire interpretazioa da, eta ez dakit ezin eskoa da Telesforo Monzonekin alderatzea tesi hau. Ipuin bezala, Iarraren kanta, orain entzungo dugu, da ipuin moduko bat. Bere letra da, erdi ipuina, erdi pastora da, eta kontatzen du Iarraren bizitza eta hilketa, eta ez dakit, interpretatu nahi dut, Iarra, bueno, sortzailea eta ipuinzalea zenez, agerian dagoen bezala. Horrelako omenaldi bat egin ziola Telesforo Monzonek ipuin baten bitartez bere bizitza musikatu zelo. Entzungo dugu zer dutzen zaizuen. Hau ezagunagoa da, nik uste. Erdi ipuin, erdi pastorala, Iarraren omenez. Cosecho España morí, esa bestia currí. Santa Bárbara Vespera, Emeretti Urtegui, Zibilek ere mandute, eta jo dute, zeratu dute, deabruen gineakin. Zergatik ere manzuten, eta ilunean zartu. Herria maite baitzuen, hartan zuen nekatu. Cosecho España morri, eta begia kurti. Santa Bárbara Vespera, Emeretzi urtegi. Cosecho ez da bakarra, badira zenbat olako, baina gu beste guztiok egiten aldugunen. Mendien mendiko borda, Mikel Zara hartzai, atea zabali dauka, Ireslagiaren zai, zibilek eraman dute, eta jo dute, zeratu dute, deabruen gineakin. Zergatik eraman dute, eta irunean... Bueno, hortxe Iarraren omenezko kanta. Bueno, jarretuko dugu, ikusten duzue, diska hontan,
sei militanteen irudiak agertzen dira. Kanta hau Txikiaren Lagunak izenpean argitaratu zen, sinatu zen, eta atera zen Txikia eraila izan eta hilabete batzuetara. Horregatik agertzen dira 78tik 1973ko apiria arte erailako etako lehenengo 6 militanteen irudia. Txabi Etxebarrieta, Txapela, Senki Murgi, Iarra eta Txikia, Eustaki Mendizabal. Eta diska honetan, atera zen hori Eustaki Mendizabal Txikiaren omenezko kanta. Txikia ere, batu dugu hasieran Motrikoren vertiente hori, idazlea eta olerkiak idatzi zituela, Txikiak ere ondare bat utzizuen idatzita, olerki asko. Horietako olerki batzuk Maite Idirinek musikatu zituen ere bai, eta hor badago ondare bat Txikiak idatzitakoa ez. Eta diska honetan atera zen, aipatu dugun Iarraren kanta eta Txikiaren kanta ere bai. Txikiaren Lagunak izenpean nortzuk zeuden, Telesforo Monzon pianoan, eta Txikiaren Lagunak baziren Txomin Iturbe, Maite Ormaetxea, Isidro Ayalde Mamarru ere kantan hauek grabatu zituela badakigu, eta garaiko bere burkideek grabatu zuten diska. Orduan, diska honek daukan balorea da ikaragarria. Transmisio lana unean eginda, klandestinoki mugituta eta burkide horiek grabatuta, ez? Orduan, jatorrizko kanta hau da, hemen horren entzungo duguna. Gero, Pantxoa eta Peiok ezagunagoa egin zuen segurenik, baina hau da lehenengo grabaketa. Bere burkideek, aipatutakoek grabatuta. Gizon osoa izanaren, mendizabal sasertaren urrena, ian txiki bizkorretan erren, zazeta izen ularien aurrean, Mendizabal izaigu bakarrik. Baian bie daukate herri osoa, atzona gau regeratzekin. Euskariren indiretan gorputzak barantzaz berzein. Arroari kantauri itxasoa, naien betiko loa, betiko kantazan. Gero ani ezaioko lantuetan, herri zarrak betirela itzazten. Gure aurre, biharko ikastoletan, gehien izenak abestu ditzaten. Araznetan unia bilbaiziren. Ezenako indarra daukan kanta honek, eta esan bezala Pantxoa eta Peiok ezagutarazi zuten gehiago 92an edo hortik bueltan grabatutako diskan, baina 50 urte eta gero, eta transmisio ariketa eta memoria ariketa oso interesgarri batean, haren esei taldeak grabatu du berriz duela gutxi, beste erregistro modernoago batean. Eta hau dela memoria ariketa polita, eta hau dela ahaztura nahi zuten horien kontrako kolpe elegantea, ez? Hau da, Jimmy Jassen Gasteizen grabatutako zuzeneko batean, 50 urte eta gero Txikiaren oroimena bizi. Ojo, cuidado.
niretzat, horako adibideak dira oso memoriarik eta bikainak, ez? Eta oso adierazgarriak, Euskal Herrian transmisioa eta musika dela tresna bat, ez? Borroka transmititzeko eta harro adi kantu ditzazoa, ez? Harro egoteko moduko ikusten dira, ikusten. Hemen dago Enrique Gómez Álvarez Korta, Gasteiztarraren irudia. Leonen jaio zen eta Gasteizera joan zen oso gazte, eta, etako militantea egin zen, eta estatu terrorismoak erail zuen Baionan 1979an. Orain, betetzen dira 50 urte ere bai estatu terrorismoaren lehenengo fase hortatik, Batallón Basko Espainol eta zirela horiekin sinatzen zen estatu terrorismoa garaietan, baina sakoneko kontua argi zegoen, ez? Euskal independentismoaren jazarpena eta, horien artean, Korta, Enrique Gómez, Korta ere zuten. Izutenean Baionan, Anaitasuna izeneko aldizkari batean, Manex Lanatua Uaitze izenarekin, bertsolari bat. Uzterkit bizi dagoen, baina Ipar Euskal Herriko bertsolari honek eskaini zion olerki bat, eta atera zuten aldizkari horretan, 1979an, duela 46 urte. Eta iaz, 45 urte betetzen zirela, Gasteizko Txagorritxu auzoan egin zen lanketa bat Kortaren familia eta bera auzo horretan bizi zirelako, ez? Orduan egin zen lanketa bat Kortaren figura aldarrikatzeko eta funeralak berez Baionatik gorpua ekarri zutenean Txagorritxuko elizan egin zen, eta plaka hori pena bat ez dela ikusten, baina sinetxiko didazue hor plaka bat jarrita dagoela ezea batean, hori da San Andres Eliza Txagoko elizan. Apaizarekin hitz egin zen, funeralak bertan izan zirenez, hemen plaka bat jarri nahi dugu, auzoko terrorismoaren biktima bati, estatu terrorismoaren biktima bati, eta lanketa horretan, Txagoko jaietan, Arrimu taldearen laguntzarekin hartu zuten olerki hau, 55 urte eta gero, eta musikatu zuten. Entzongo dugu pizka bat. Nero zer, epatu dugun bezala, zenoko denbora pasatzen da, baina nola, belaunaldi berriek hartzen duten musika transmisio tresna bezala. Eta hau da plaka jarri zen momentuan, estrenatu zen kanta, aipatuako olerkia musikatuz 55 urte eta gero. Da biste de registro lasaiagoa. Euskal militantei eskinetako kantetan edo Euskal Gatazkari lotutako abestietan, zailkapen ezberdinak egin daitezke ere bai. Kanta batzuk dira egiten dute kronista lanak. Unean grabatzen dira, gertzara bat eskaintzen diotenak soinu banda bat. Soinu bandaren horren barruan soinu banda ezberdinak daude, belaunaldi bakoitzak baditu bere kantak. Eta ez dakite, nire burua izendatzea nire belaunaldiaren bozera maila da pizka bat pertentzioso, baina nik uste horren jarriko dugun kantak gure belaunaldian funtzio hori egin zuela. Ikutara taldeak egin zuen, Rafa Mikel eta Peru bezala ezagutzen genuen, Gudarien eguna du izena, eta askotan ez genuen erreparatzen 80
2008an egin zuten kanta, 80. soinu banda izan zen, horrela gogoratzen dut. Zeintzu ziren Rafa Mikel eta Peru, berez horretako taldea, Pikutarra taldea horretakoa zenez, horretako 3 kasu kontatzen ditu, Rafa Etxebeste 1987an hil zena Maite Perezekin batera euren estanda egizitzaienean lergailu bat, Mikel Arrastia 88an hil zela polizia atxetik zuenean Leiotik erori bota zutenean, eta Peru da, Vicente Perurena, Angel Gurmindo Esteinekin batera estatu terrorismoak gal bezala sinatuta eraia. Eta kanta hau nik uste izan zela, nire belaunaldiko bat badago hor Ibon, zer esango duzuzuk kanta honi buruzka. Izan zela gure politizazio ateratzen zinera, zintuzte, lau tiro gorputzera zartore, lurrean ilauzi zintuzten, epaileako txakurrak berriro ere, berea egiten zuten, herria ez du barkatuko, herria ez du barkatuko. Rafa petardo bat jartzen ari zinera, bizitza utzitzen du. Azkatasun egarria zun herri bati, bizitza eman zen nion. Herria ez du barkatuko. Herria ez du barkatuko. Mikel! Mikel txakurrak ikusi zenitun eta iesari ematzen nion. Duela Euskadi askatuta ezareta Leiotik bota zintuten. Bitu aukera izan genuen Mikel Arrastia hil zuten Gaztaino auzoan, horretako auzo bat. Eta duela aste batzuk egon ginen Gaztainon itzaldi musikatu hau egiten. Eta oso potentea izan zen, kanta hau jartzea bertan, eta gainera Unai, Pikutarra taldearen abeslaria bazegoen itzaldian, eta atera zen, eta saldu zigun, bere biltzapenak, eta horrako gauza polita gertatzen dira, eta musikak, eramaten gaitu, baroitzapen askotara ez. Zati buruaren nahi zutenean, urrengo urtean, bilduma, diska, zinta, kasete bat atera zen. Eta epatu ditugu, ez? Kronista lanak egiten dituzten kantak, memoriariketak egiten dituztenak, ereserkiak eta... Baina diska, bilduma honek, 1985an atera zen, hau da, duela 40 urte, honako izenburua zeukan. Atzoko eta gaurko borroka abestiak. Kontua da, duela 40 urteko gaurko kanta bat, nun geratzen zaigun gaur, ez? Orduan, orain entzungo dugu, garaian, gaurko kanta bat zena, eta orain, ez dakit, nun erazei zuen. Da, nik ez nuen ezagutzen, edo oso gutxi, sekulan entzun ez nuen kanta bat zen, eta deskubritu nuen arakatzen bilduma hau. Gaurko kanta bat zen, duela 40 urte, herri batasunaren himno. Les bait entzun duzu. Datorren astean
sortuko nazio konferentzian egingo dudala hitzaldi musikatu hau. Eta, bueno, ostiralean Iratzar Fundazioak antolatutako zea. Eta, ez dakit, egian proposatzen diete ponentziaren batean. Sortu behar duen egin bat horreko zuen. Herri Batasunaren hori, arribitxi hau, nintzen da oso, eta esan dakoa, gaurko kanta bat zen duela 40 urte ez, da, bueno, musika Euskal Herrian eta Euskal Gatazkari lotuta, baina horretaz aparte, musikak funtzio bat bete du. Eta, bueno, gauza bada esatea, bizkat teorikoki, estatuek kontatu nahi ez dutena herriak kantatu duela, baina gero gesten badugu, lurreratzen badugu hausnarketa hori, zenbat kasu ezagutu ditugun musikaren bitartez. Eta niretzat oso adierazgarria da, Baia de Pasaiako badian, 1994an poliziak erail zituenean komando autonomo antikapitaliste 4 militante, kasu hori musikaren bitartez ezagutu dugu, barrikadak egindako kantari esker. Orain, Eusko Jaurlaritzak aitortu ditu exekuzio extrajudizialak izan zirela, aitortza ofiziala jaso dituzte lau biktima horiek, baina urte luzez bertsio ofizialak ukatzen zuen lehenengo momentutik herriak kantatzen zuen, Baia de Pasaian boskada kriminal. Eta berez, barrikadak arazo pila izan zituen kantu hau ateratzeko, eta Resiste aldizkariak atera zuen klandestinoki grabaketa bat, eta horrela mugitu zen zinta tabernaz taberna, kuadria batetik bestera, eta Euskal Herri osoan zabaldu zen eta musikatu zen sarraski horren salaketa. Eta orain, ofizializatzen ari da herriak betidanik aldarrikatu duen egia, ez? Eta hori horrela izan da, hor beti egon den jendeagatik, ez? Eta hor beti egon salaketa horretan musikak paper garrantzitsu bat jokatu du. Bueno, bertsio honetan agertzen da Gorka Orbizu kantatzen, eta egiten ditu orain estrofa bat euskaraz du kantaren zati bat. Barrikada taldea Txantreakoa zela, eta Pasaian erildako 4 militanteetatik 2 txantrearrak ziren. Beste biak Azpeitikoak ziren, eta ez da hain ezaguna, baina duela gutxi edo 2014an egin zuten, 30. urte mugan, Azpeitiko talde batek, Egurretak Itxok, beste kanta hau egin zion kasuari. Ez da egiten ikusten den. Bideoklipa dago neko landuta. Lau Krabelin gorri deitzen da kanta, Baia de Pasaian.
lasaego bilatzeko eta sakondunei baduzue, Krabelin gore ditzen da. Eta, Baia Pasaia esan bezala, egin du funtzio hori eta musikak bete du funtzio hori. Begiratuko diogu orain. Aurten, Hotel Monbarreko sarraskiaren 40. urtemuga da. 1985ko irailaren 25ean Baiona tipian dagoen Hotel Monbar horretan estatu terrorismoak eragin zituen 4 euskal errefuxiatu. Eta hori ere, zentzu batean Baia Pasaiarekin gertatu den bezala jende askok Kortaturen kantaren bitartez ezagutu du. Gainera urtean Eusko Jaurlaritzak egingo du ekitaldi ofizial bat honen inguruan eta arreta handiarekin jarrituko dugu. Gauza hauek gertatzen ari dira, ez? Bihar dauke Erizorrek bilera. Bai, ari dira, gainera interesgarria da, porque gogorak badaki eta norekin hitz egin behar duen gauza hauek ongi egiteko, badute familiak bertan egon eta hori ere herri garaipen bat izan da, porque urte luzez gauza hauek buruz ofizialki ez, badakigu. Baina musikak betetzen zuen bere papera, horretan ere ez. Euskal Askape mugimendu osoak betidanik salatu du estatu terrorismoaren impunitatea eta represioa eta bar, baina musikak asko lagundu du horretan. Eta Kortatu bezalako talde batek bere dimentsio internazionala eta Fermin dagoela ere hain fokuan interesgarria da eta aitorpen hori egitea ez, musikari horiei. Ikusten duzue, hemen dagoela Pakito Arrearan ere, eta egingo dut pizkat, porque hemen dago lotura bat interesgarria. Zergatik agertzen da Hotel Monbarreko bueltan Pakito Arreararen kasua. Pakito Arrearan, arrasatearra, El Salvadorren hil zuten borrokan, 1994an. Eta da, Euskal Herritik internazionalismoaren ikurra, ezagutzen duzue, pizkat kasua. Eta urtebete betetzen zen, Hotel Monbarrekoa izan zenean, urtebete betetzen zen Pakito Arrearanen heriotzatik. Eta bazegoen deituta Arrasaten ekitaldi bat, lehenengo urtemuga hori, eta Pakito Arrearanen figura, omentzeko eta aurreko gunean Hotel Monbarreko sarraskia izan zen. Eta orduan, ekitaldi horretan, oholtzara deitu zuten igo ziren Hotel Monbarreko senideak. Eta ekitaldi horretan, egotzen dira, eta hemen ezagutzen duzu irudi hau, Maritxu Pagola da beltza Hotel Monbarren ereilako errefusiatu baten ama, Hernanikoa. Eta ateratzen diote argazki hori Pakito Arreararen ekitaldian. Eta gero Kortatuk ateratzen du bere irudia Frontline Compilation diskauntan. Eta hor badago anekdota bat, itxikiri bezala, akats bat egiten du Fermin Muguruzak imaginatzen dut. Eta jartzen du, the woman on the front cover is the mother of the IT militant in the Salvadorian guerrilla Pakito Arrearan. Eta urte batzutan, pentsatu behar dugu, 87an gaudela, orain interneten bitartez, gauza hauek igual errazagoa dela gauzak kontrastatzea, baina urte batzutan, Kortaturen diskan jartzen zuenez, Maritxu Pagola Pakito Arreararen ama zela, eta ez zen Hotel Monbarren, eta ez zen justo ekitaldia izan zelako, ahaztu zirela bi kasuak, baina ere, nolabait ere, polita da, lotzen dituelako polita zentzu, bere bertuko dira zuen. Nola nahazten diren kasuak eta nola, dena lotura asko daudela eta konexio pila, ez? Eta konexio horiekin gaudela, entzungo dugu Hotel Monbarreko kanta. Campana de Zamor, ezagutzen duzue. Luis Jakek eskaini zion martxoak 3ko sarraskiari kanta hori. Hemen Hotel Monbar, Botasara Campana de la Muerte, keinu bat egiten dio Kortatu Luisaki. Eta ea posibilidad etxeita. Kortaturen diskan, Luisaken kanpaiak sartzen ditu
entzuten dira, hau da zuzeneko bat, baina ezartzen ditu kanpaiotzak Luis Jacken diskatik aterata. Ea ez da izitotzen. Hori, aurten betetzen direla 40 urte. Bizkat, aurrerago joaten denboran, aurten ere betetzen dira 25 urte, Boluetako gertaerak izan zirenetik. Bertan, etako lau kasua ere hiltzatuta geratu da gure musikan. Lau itzal taldeak eskini zien kantau. Nik uste, 25 urte betetzen dira aurten abuztuan pertinentea dela ere Boluetako kasua gogoratzea. Zuaren zazpigarren gaua, zeru maindire koloren gabian, izarrak izan bilakatu dira dena emateko gertu, izinaiaren bidean lehatuz, lau argintzan bilakatu dira Boluetan. Bueno, amaitzeko, jarriko dira azken kanta, eta urtemugetaz ari garela. Badakizue aurten betetzen dira ere bai 50 urte txiki eta egi fusilatuak izan zirenetik. Bide batez, badakizue irailaren 27an justo urtemuga borobil horretan anaitasunan ekitaldi bat egingo dela. Eta nik uste oso potentea izango dela eta interesak eta mendik konbidapena luzatzen dizuet bertaratzeko. Eta txikita eta egik, eta 50 urte eta gero, ere gure kulturgintzan, bai literaturan, dokumentalak, pelikularen batean ere agertzen dira, musikan ere isla da hori izan dute. Oso ezaguna da, edo batxotan lotzen da beti Al-Alba kanta, ez? Al-Alba kanta berez, Eduardo Autek idatzi zuen urte bat lehenago, eta Rosa Leonek abestu zuen ondoren, eta ekitaldi batean eskaini zien kanta frapeko irukidei eta txikita eta gire, eta horregatik lotzen da kanta, baina berez ez zen kanta bat eskainita. Gero, batzutan ere gertatzen da, ez musikak bere bizitza propioak hartzen du, eta kanta bat bilakatzen da lotzen da zerbaitekin, baina ez. Gero euskaratu da kanta hori, Iuna Barra bezala, txikita eta bai dituzte kanta gehiago. Eta egia esan, horrelako hitzaldi musikatu bat, eta ikusi duzue, hartu dugun bertientea da gordinena, eroitako euskal militanteen kantak, orduan oso zaila da, era, ez dakit, alaitxu batean amaitzea, ez, gai hauek oso gordine delako. Baina nik uste badagoela kanta bat irailaren 27arekin lotuta, ematen digula, ez dakit, borroka edo indarrari eskainitza edo borrokaren alaitasun hori isladatzen duena, eta gainera oso internazionala dela, eta horrekin amaituko dugu
Kelly Familyk, The Kelly Family egindako kantak. Kelly Family, familia nomada bat zen, leku ezberdinetan jaioak, eta egon ziren 80. hamarkadan Euskal Herrian egon ziren bizitzen, denbora batez, Iruñan Jarauta kalean Biana taberna izan zuten, adibidez, urte batzutan, eta oso familia berezia zen, eta gero Alemanian, Holandan, eta izan zuten euren sarbidea eta estadioak betetzen zituzten, eta gero Euskal Herrian egon zirenean, eta gero Madrid aldean, ibili ziren, kantatzen zuten kaleetan, eta nik daukat oroitzapena Gasteizen oso ume nintzela ikustea Andre Marizoren plazan jotzen adibidez, eta giro horretan, 1993an, Wonderful World zeneko diskan Kelly Familyk, eta gara horietan bazuten Euskal Herrian bizitzen, txikiri eskainitako kanta hau grabatu zuten, eta nik uste badela era polita eta laitsua memoria ere, gure memoria eta gure historia politikoa oso gordina da, baina zentzu aldi berean borrokaren eta herri bizi baten islada ere badela, ez? Así que hasi ditzen zaizuen kanta hau, eta janekin amaituko du. Txiki, The Kelly Family. Eskerrik asko, eta ez da nilaria eten. Gora guta gutarra. Txikia zuen guda izena, bera gizon osoa izan arren.